Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Getaira etorri gara. Beium Nirukorekin egin dut hitzordua argitaratu berri duten Gure Gerra diskoa ezagutzeko. Pop azeleratua punk arimarekin. Gaur, gurean, Beium. Bueno, Beium hasiera batean 2023ko urrialdian edo sortu zen. Aurrenengo taldekidea Beñatazko izan zen nerekin batea. Eta, bueno, bion arteko zerbait izan zen, azkenean kalian da bate biltze ginen. Talde batzuk ginazkaun partekatze genitunak eta bar. Eta zerbait iteko gogo horrekin edo, gure referentziai jarraika edo, lokalea juten hasi ginen, pixkanaka. Eta ja eskuartean oso modu sinplean kanta batzuk iten hasi ginean, Ibonei deitzea erabaki ginen, nik Ibonekin lehenotik Goma Bitaldea partekatzen nun. Hola, hasieran post-punk proiektu bateako edo deitu nion. Eta aurrenengo ensaiotan hasi ginen jotzen, estatuko beste leku batzutan itean punk mota batekin hasi ginen, mujeres, bezalako taldeak igual pixkat poperuo edo popakiko sensibilitate gehiokin hasi ginen lanian, maiatzontan Beñatek taldea lagazun, eta Xabi sartu zen beha ordezkatzea. Pertsonalki musika guztia maita ez, dena gustatzen zait orduan oian lagun mina da, eta azkenean proiektu hori komentau zin, eta ondo pentsau nun, ez denbora askor ez, bastante buruz botan itzan proiektu horta, eta oaintxe hemen gaude, 3 ja formazio berriakin, eta ni oso guztua, eta aurra jarraitzeko gogoakin. Esango nuke astelen bat izan zala, lanetik etxea datuta, neka inda, eta derrepente oian deika, joko aluan, Santurtzin kontzertua saka, eta hauek dira kantak ez dakize, eta ni, enakin oso ondo zenbat denbora hartuko zin, eta azkenean ondo atea dena. Eta holaxe, aste baten express kantak ikasi eta aurrea. Beium taldeak iturri ezberdinetatik eaten du musikalki, eta tartean daude punka eta popa. Finean, egiten dutena pop azeleratua dela esan daiteke, punk jarrera eta arimarekin. Abia puntua esan deten bezala, popa eta postpunkan arteko zerba izan, hasieran gehiago behiratzen genion futuro terror bezalako taldiai, melodikuo eta distorsio gutxio erabiltzeuen taldiai. Alare, beti ginakaun barruan txitxare bat punkakin eta Australiako soinuakin, edo gaur egun penintxulan dazkaun Prison Affair, edo olako talde azeleratuakin, Finale bezalako taldeak, eta oain gaur egun zuzenekoan ondorioz nik uste, zuzenean bilatze deun energia hori dala eta horta evoluzionatu deu, musika azkarrago azeleratu batea. Gure jarrera oso punkila da, indartsu jotze deu, indar askokin, energia askokin, emozio askokin, baina aldi berian melodia politak eta sentimendu eta jatorri pop hori erabiltze deu, eta pixkan nasketa hori da. Bai, inungo lotzai gabe, popa bezarkatzia gauza nahiko punkia dela esako nuke, gaur egun mintzat. Nahi pertsonalki, hau igualado zela iongo, porque bai Thatchers talde izan zala, ostika batekin ate bat botasun talde bat, etxian haitzen nun, eta esaten nun, hau da Blitz, baino asko zen melodikuo, eta esaten nun, zer da, hau da, hor hasi izan nahi hor barruan txitxare bat, hor bueltak ematen zeona, eta gero, espresio diferentiak ikusita, eta punkian sartuta, eta soinu diferentetatik nasketa batina, onta atea zana, gero. Ibon da taldeko bateria jolea. Urteak atzera Goma Bitaldean aritu zen oianekin batera. Musikalki giro oldarkorragoetan. Bere bateria jotzeko erak badu nortasuna.
eta taldearen identitate puntu bat da. Nik txikitatik eukiet, rock, metal referentzia, gero aurreago beste referentzia asko eukitut azkenean, bai latinoak, bai jazz, bai, pixkat denetik. Ta nik pertsonalki beti emozio askokin jotzet, indar askokin, eta fil asko iteitute bai, askotan gehiegi. Pixkat hori bai, gure tendentzia da, eta azkenean gurire personalidade hori emategu, hola jotziak. Exagerazioa edo... Bai, baina alare nire fil horiektan ere gauza ekenduta beti nago janekin hor. Oian da taldeko baxu jotzailea. Bere soinua distortsionatua eta zikina da, intentsitate handiko lineatan. Taldea sortzerako orduan argi zuen baxuak presentzia izan behar zuela. Belumen hasi nintzanetik oso arginakan bajua distortzioakin hartuko nula, o gitarra elektriko baten paper hori hartzen, azkenean soinu pareta batitako orduan betelan hori izaten, Ibonen golpiak izango zean ladrilloak eta nire bajua zementua. Eta gero Xabin gitarra hor da bilen pintura azkenean. Edo ahotsak ine bai, enfasis melodiko hori ahotsa eta gitarran dago. Bajua eta bateria egin berduna da, paretak gorputza eman horrei. Gorputz zea bat eman musikai, eta zuzenekoan ikustea, azkenean zarata hori dana kontrolatzen saiatzen nahi gaden guztian. Diala kopliak, hor sentitzega eroso, egia esan. Bai, ez da eserratzean gehatzen. Instrumentu guztia da azkenean bai hor aurrian, baina aldi berian batea. Gaur egun Xabi da Bellum taldeko gitarra jotzailea. Diskoa grabatua zegoenean batu zen taldera, eta zuzenekoetan bere ukitua eman die seixokei. Raruak. Ez, bai, azkenean nik eraman dut pixkan nire terrenoa, dala bastante rock and rollerua, blueseko eskala, betiko eskaleta. Oinarrira eraman, eta oinarri hori ondo eta azkarrin. Azkenean kapak sartzia, pixka filtratu efektuak. Hori, eta gero horren gainetikan txoruza jarri, tope, pixka nazka eman arte. Sagrado izan alde. Hola, limite hortan, borderline. Bai, azkenean igual elementuak esan duen bezala popa iten nahi geha, baina derrepende lemio bezalako bajo bat sartze zaizu edo baina pixka gato zelako zea hortatik. Aika ikusten talde batzuk aideala holako gauzak kombinatzen, izatea gala bajoak edo gitarrak asko edo esan deten bezala egpunketik edo Prison Affair bezalako talde batetik. Eta talde horiek azkenean uste izu agerian, ez dezula elementu bat ez dela ertxiki zertan zerbaiten lotuta. Azkenean guk hartzeitugu elementuak, guri komodo sentiarazte eta zea hondi gabe, baina guk hau da nahi deuna eta honekin sentitzea komodo, orduan zerbait bada pentsatze duen zerbait, edo preokupazio bat bada, baina aldi berian ez dio zea hondik ematen. Oain formula honekin gabiltza, eroso gaude eta zuzenekoak hola ateatzitugu. Taldeko ahots nagusia Oian da. Hor daude giro melodikoak eta nagusiki poparekin duten lotura. Hala ere, oldarkorra bestean du. Zuzen, popa ere oldarkorra izan daitekelako. Nire kasuan nahiko agudua dela esango nuke, batzutan piko desente altuak harrapatzen ditut. Baina hori, saiatzekea baita ere ahotsai efektotxo batzu sartzen zuzenekoan, beti delay motz bat edo hola, betire lehen esan deun horrei behira, azkenean pareta bat osatzeko, eta pareta hori entzulia azkenean aurpean lertze zaion zerbait izateko. Ahotsare, efekto horregatik ni bakarri nago, baina impresio emateizu zerbait indartsua edo etengabe dauden guztian, buiaka, nahiz eta melodikoa izan, indarra handiz. Bai, nik zuzenean askotan mikro bat faltan botatzet. Ez dut nahi,
sekaizkiko nuke, baina falta motatze, bulla batzuk botatzeko eta koro batzuk egiteko. Bai, azkenian, hasieratik esan deuna, pop sensibilidade altua daka proiektu honek, eta nabari da, eta azkenian, parteak zuk esan dezuna, parteak asko errepikatzea, koruak daude, horrik dana belarrira goxo egiteu, nik uste garuna ikili-kili teolare bai, azkenian ezaguna egite zaizu, kanta bukatzeako ja badakizu hasiera, eta bai, jendea bultzatzeu, kantatzea. Gure gerra diskoa Fidelen estudioetan grabatzen da Zarautzen. Mikel Kazali soinu teknikariaren gidaritzapean. Su txikian landutako diskoa izan da. Nahiko histori kuriosoa ga disko honek, diska hau grabatuta do Ibone Naitakin, Mikel Kazalisekin Fidelenea estudiotan. Eta Mikeleke pixka proiektu hartu zuen, pixka bere gauzakin paralelo eramateko bezala, orduan. Pixkanaka aurreatzen juntzan gauza bat izan da, eta prozesu hori azkenean luzatu zen urte bete, eta grabatuta dago 2024ko aste santuan, eta atera zen mendeku diskaken eskutik urte hontako maiatzako 23an edo. Bai, eta hortxe, lehenengo nik bateria grabatu nituen nire kabuz, klaketakin eta hori dena. Behin grabauta oianei bialin nizkion eta hor ja hitz egiten ginean ze zuzendu, ze ez. Strukturak, olako gauzak. Strukturak, eta zuzenketakin eta banan-banan. Bai, eta ero banan-banan etorri bakoitza eta hor grabau. Zentzu politiko bat izatea daka, baina baita ere nik uste gehiago datorrela pandemia garai hortan nolabait erreprimituta edo gehatzezean sentimendu hori danak ordazkasunak harrapatuta nolabait mundura botatzeko modu bat. Azkenean hori dalako gure gerra, guk nahi deuna da askatu, askatu barrena eta bilatu deu espresio modu bat nun kompleju gabe, gustatzen zaizkigun gauza nahazteitu goi, ni bajua hola nahi den, ni gitarra hola nahi diat, eta dana botatze deu, eta gure espresio bidea hori da gure gerra, hori da gure taldia azkenian. Gerra esan nahi du Belumek. Diskoaren diseinuaz Naia Nou artista arduratu da. Kolore arroxez jantzita dator biniloan, barnean topatuko denarekin kontraste zuzena eginez. Diseinua Naia Nouekin digu, hori beinaten lagun bazan, ni genuen ezautzen, baina just hori diseinuan inguruan hitz egiten hasi ginean eta bar, bozetuak bidaltzen hasi zitzaigun, gutxi gora bera hori abestian izenburuak eta bialdu genizkion, noa nahi ginen bideratu, estetika, hori azkenian gerra aipatze ginen, baina ez ginen nahi ez dara grupo belizista bat bihurtu, estetika oso oldarkorrare ez ginen nahi hartu, eta egia zan hor erdibideko zerbait lortuzun plasmatzia nahiak, eta hortxe, roxa kolori hartu ginen, eta horrekin jun ginen. Lagun badaka haure bai argazkitan nahi biltzeana, zuzeneko bat besteare gerturatu da eta gerturatuko zaigu, eta bainateire besarka da hemendik. Hemen etorri ginen goiz bat, bueltatxo bat ematea Getaitik, eta argazki batzuk bota genitun, ikusi genitun lekutan. Portada eta ikustian kanpotikan ikusi nunean, bai iteula como una reducción al absurdo, gerran inguruan, dena Belum, gerra, ez dakize bestia, eta gero hartzezu portada eta arroxa, pixka komiki itxura dakare bai. Orduan, ez dakit, bai representatzea bai estilo aldetik iteana, hartzea punka bezalako gauza, nolabait ez serilloa, berez ez lukela izan berko, baina, azken urtetan ni behintzat ala ikusieten zerbait oso militantia oso zea, eta gero nahazteu popakin, eta portadak ere bai irutzait, artiak, orokorrean hori badakala. Burlosu pixka, burloso tono bat. Ez deula serillo gi hartzen, oso serillo hartze deun arren.
Gure Gerra diskoa mendeku diskak zigiluaren babesean ikusten du argia. Lankidetza garrantzitsua izan da bidea egiten jarraitzeko. Diskua bai mendekun web horrian eskuragarri dago, baita ere Bandcamp propiluan, eta hortikan gero hainbat plataformatan jarri ginen, baina azkenean beste batzutatik erretiratzen bukatu dugu. Hori musikariak Palestinarekin ekimenea gehituz, Spotify, Amazon Music da holako plataforma batzutatik, Israelekin dazkan harremanak dialatak entzun bukatu dugu. Hombre, ez dakit mendekun perfilean exactamente enkajatzen dugu, baina bada mendekun barruan nitxo bat bezala, ez? Pixkan melodia aldea jotze duen talde multzo hortan, nik uste ondo enkajatzen dugu, eta gero azkenean horrek irikitza izkitzun atiak, ez? Bai izan dela mendeku gartzia, gure bizitzan batez igual gehiago ibilia, etxea urte gehiore bazkak, baina Ibondan eretzat bai izan dela salto bat gehiago jotzea eta gauza batzu deskurritzauen arte ez genituna bizi. Gu ohituta ginen, gure lokalian sartu, gure kantakin, da noizkean behin zea, baina bai gerri deula saltotxo bat, guke asko eskertze deuna eta espresio bide bezala, azkenengo bi urte hauetan oso gustu hartu den olatu badala. Bai, horrek asko lagundu digu eta guretzako ere bada mendekukin kolaboratzea proiektu honetan. Bai beretzako, bai guretzako azkenean harreman bada eta gustua. Taldearen bidean ezinbesteko izan da Getariako Graka kolektiboa. Taldekideak ere kolektiboko kide dira, eta bertako taldeak sostengatzea dute helburu, Getariko gaztetxean kontzertzuak antolatzearekin batera. Grakan sorrera funtzioan hori da. Graka sortuta dago Getaiko gaztetxean, Getaiko gaztetxetikan Getaiko taldea indarra emateko, eta batez Getaiko gaztetxea garai batean zekan indar hori edo talde junetorri hori berreskuratzeko, eta hor barruan dakauna biziri mantentzeko. Kolektiboai esker funtzionatzeko honek, denok batea inberdeu esfortzu hori, bai taldeak, bai kolektiboak proiektuak eta kontzertuak aurre ateatzeko, eta gaina gure kasuan oain Frantziatik jira ingo deula bai, eta holako posizio zailetan oainik eta gehiago. Suerte bada gure herrian holako leku bat eukitzea, holako historia eukiduna, holako errekonozimendu bat berez dakana, eta suertia dan bezala bada ardura hori mantentzia, eta hor lanian jardutea, azkenean egunerokua hartze izun konpromisua da, baina Ibonek esan duen bezala, guri tokatzea bat zego, hemendikan ez dakit noa jutia, guk tratatu berdeu jendia hemen, guri tratatzea nahi duen bimo igualakin. Diskoak eta taldearen zuzenekoak ez dute zer ikusi handirik egun. Kantuek beste norabide bat hartzen dute egungo zuzenekoetan. Diskoaren indarrari, intentsitatea eta abiadura gehituz. Diskotikan zuzenekota txoke handia daula esango nunik, jendiak susto handia eramateu igual. Esan duen bezala, hasieran zerbait garbila edo zerbait melodikoa ikuste ginen hori pixkat evoluzionatzen junda, zerbait asko azeleratuko, punteo rock and rolleruo, holako gauzakin jokatzen jungea, oain belum dana izan arte. Bai, azkenean, zuzenean, zuzeneko emozioak ateatzea, eta ez da diskoa bezala, azkenean diskoa beste perspektibatekin itezu. Desberdina ere jendia aurrean eukitzia zuri beira, zure musika dantzatzen, zure musika sentitzen. Gauza bada diskoan bidez esana ezuna eta beste esatekena azkenean sentimendu horiek momentu batean lertzia, eta izatia, espresio edo irudi batian dala zuzenekoa. Eta nik uste bai askotan joera dakaula pentsatzeko diskoan praktikamente berdina izan berdula kontzertu batek, eta kasu askotan aldola izan, baina gure kasuan bintzat nik uste bere xarma dakala justo diferente jotziak, eta azkenean zuk entzutezu diskoa eta etxian lasai aldezu disfrutau, baina gero juteza kontzertua eta beste zoze da, eta
beste zehozerrek atentzioa ditezu eta beste sentimendu batzuk dazkazu, eta hola disfruta egite dut, eta askotan musika baino gehiago da, osea, zuk transmititezunare bai, jendiai transmititze jozu, eta azkenean horrek ere asko ditu kontzertu batean, ez bakarrik musikak. Baita jarrerak. Hori jarrerak, eta gero aparte pertsonalki guk oso ondo pasatze dula holare bai. Bai, kontestuan jarri da dana, esan dako, elementu hau guztia, esan dugu soinu pareta, izateak Ibonen zea guztiak, edo Xabin punteo guztiak, edo nik emateitu den saltuak da bultzak, pues, azkenean dana da iruditeri horren parte, eta hori dana da guk espresatu nahi deun gerra horren edo... Eta hizkuntza ez da muga bat, ze azkenean ikustezu eta Frantzira jutezea o noa jutezea eta hor berdin sentitzezuna eta hori nire ustez kiston polita da ere bai. Azkenean musikak jendia elkartzeu eta... Euskera zabestu eta... Bai, eta saltoka eta bai. Disfrutatzen. Oain arteko xoka hundienan ikuste hori. Bai. Bellum taldea 3 lagunez osaturiko famili txiki bat da. Musika talde batetik haratago doan egitasmoa. Zuzenean jo eta bidea egitea dute helburu bakar. Inguruko herritan da deitziguen kolektibotatik eta aldan gehienai baiet esaten saiatzekea, ez dakau inungo zehaikan, aukerak eta irizpidikan, eta hori asmoa bada de bai pixka kanpoa ateatzia, irtera txiki bat egin ginen, pare bat egunekoa Bretainan, eta esperientzia orokorrean oso positua izan zen. Gure aurrengo aldia izan zen Euskal Herritik ateatzen, eta Ibonek esan duen bezala, shock bat edo eraman ginen, eta desiatzen berriro abendualdian goaz, da desiatzen berriro bueltatzeko. Niretzako leku txikitan jotzea politena da, azkenean publikoakin bat bezala sentitzen naiz, eta normalean leku handitan, jende asko dago, baina azkenean distantzia bate bai dago, eta Xabik esan duen bezala, leku txikita berotan, azkenean niretzako zehose bereziaka, eta mila dizerrepikauko nun. Niretzako Bellum musika baino gehiago dala ere bai, azkenean bi hauek nera nahia dira eta importantia irutze zaita ere bai komentatzea, ez azkenean talde bat niretzako musika baino gehiago da, segun ze mota, baino justo Bellum bai, eta azkenean esperientzia asko bizitza dituzu behekin, eta pendiente ere asko dazkau, kristonak gaina, eta hori, oso pozik nagoela guztua. Berdin. Osa, niretzat egoantxe gauden fazian, nikola betirako segiko.